Arratsalde on dizuela pilotazaleok Zumarragako beloki pilotalekutik. Gaur hemen izango da lehengo astean jarrita zegoen binakako txapelketa nagusiari dagokion partida. Bertan sailkapenaren goiko zuloan diren bibikoten arteko lehia ikusiko dugu. Kartelak iragartzen duen moduan Gorriz, Maia Barrokalek eta Amaia Arrastiak jardungo dute. Eta urdinez, Jere Iturriaga eta Ane Mendiburu izango dituzte Arerio. Hautxe izango da Ligaxka fasearen azken asteburuko lehen partida, ondoren bihar eta etzi ere beste launa partida izango ditugu, bi jaialditan banatuta. Eta emozio hori begira gauza gehienak erabakita dauden arren, sailkapenean postuek gora edo behera egin dezakete eta beraz aldaketaren bat ere egon liteke. Eta lehendabizi geure lehengo asteko hitza zuzentzen hasi behar dut Enerizarrieta eta Leire Galeano aukeraren batekin bazebiltzala edo ibil zitezkela aipatu genizuen jaun Andreok, hala esan baitziguten, baina kalkuluak atera eta ikusi dugu hori ez dela posible izango. Inork aukerarik izatekotan bosgarren bikotea litzateke, baina ark ere oso zail. Honela dago sailkapena, lehen dabiziko postuan gaurko partida honetako bikote gorria, Maia Barrokalek eta Amaia Arrastiak osatua, 8. faltan 6 puntu dituzte eta 50 puntuko aberaxa. Bigarren dira gaur Ligaxka faseari amaiera emango dioten Jere Iturriaga eta Ane Mendiburu, orain arte jokatu dituzten 9-etatik 6 irabazita eta 56 puntuko tanto kopuruarekin. Hirugarren dira Ainhoa Ruiz de Infante eta Oiana Orbegozo, 8 partida jokatu dituzte eta Jereak eta Anek eta Maik eta Amaiak bezala 6 dituzte, 14 puntuko aberaxarekin dira. Laugarren Leire Oskoz eta Naroa Agirre, 8 partida jokatu eta 3 puntu poltsikoratuta, -8ko aberaxarekin. Bosgarren Natale Aramburu eta Maite Ruiz de Larramendi Mujika, Ligaxka fasea amaituta 10 partidak jokatu eta 3 irabazita, -52ko aberaxarekin. Eta oraindik Ligaxka amaitu ez duten eta 2 partida falta zaizkien Enerizarrieta eta Leire Galeano dira 6. eta azken postuan, baina 2 puntuak eskuratuagatik ere lukete izango aurrerako aukerarik. Inork izatekotan esan dugu Natale Aranburuk eta Maite Mujikak luketela aukeratxo hori aurrerako izan daitezen, baina horretarako bihar eta etziko partidetan Leire Oskozek eta Naroa Agirrek 22 eta 2 edo emaitzak askarragoan galdu beharko lukete, beraz lau tanto edo gutxiago egin beharko lizkiek eta aurkariek Leireri eta Naroari hori oso zaila da, ez ezinezkoa. Eta beraz esan daiteke sailkapena jada erabakita dagoela, naiz eta postuetan dantza egon daitekeen arren. Naiz eta dantza postuetan egon daitekeen. Hori alere igandean aipatuko dizuegu nola geratzen den. Datorren astean izango ditugu finalerdiei dagozkien 2 hitzorduak. Larun batean Donostian izango gara, Donostiako Atano 3. eta igandean berriz Miarritzeko Plaza Berri pilotalekuan jokatuko da bigarren finalerdia, maila nagusiko bigarren finalerdia, eta geltoki horietan bisita egin eta gero Iruñera joko dugu hilaren 29an, bihar 15 jokatuko den final handira begira. Eta nik uste da gaurko partida honetako bibikoteak horretara begira egongo direla. Lehen partida hasi horretik Maia Barrokalekin egoteko aukera izan dugu, eta esan dit gaur lasai etorri dela bertara Zumarragara, jakinik finalerdietarako txartela ziurtatua dutela dagoeneko, eta aldarte berean eta ura bezain lasai etorriko ziren bere laguna eta baita aurkariak ere. Finalerdietako sisteman gainera postuen araberakoa izango den arren iskin egin diezaiekete elkarri. Lehen dabizikoak 4. jokatuko baitu eta 2. 3. aurka ariko baita, beraz alde horretatik ere balizko final bat ikusmiran izan lezakete gaurko lau pilotariek.
azkar partida hasi aurretik errepasa ditzagun lauren fitxak, lauren datuak. Magi Barrokalek 19 urte ditu. Jakingo duzuenez Bergararra da, atzelaria Nafarra du, Estei-Herriko Arellanoarra, 17 urteko Amaia Arrastia eta aurkarietan honakoak dira datuak eta kontuak. Jera Iturriagak 37 urte ditu, Leitzakoa da, eta 19 urteko Ane Mendiburu Uartearrarekin jarriko da bikotea osatzen, gaur ezezik baita finalerdietan ere gutxienik. Sake ateratzera dator Jera Iturriaga, eragin dio punpa pilotari eta jarri da gaurko partida martxan, Zumarragako Beloki pilotaleguan, eta gaurkoan bete-betean sartu aurretik beste kontutxo bat ere bai, behar bada gaur eguerdian sare sozialetan zabaldutako mezuan ikusiko zenuten. Ados pilotak bere baliabideetan baduela beste bat gaurdanik, webgune dotore askoa ondo dute bertako lagunek, eta hor duzu txapelketaren informazio zehatza baita klubarena ere, eta horrez gain finalerdietarako eta final handirako sarrerak eskuratzeko aukera ere baduzue. adospilota.eus da webgunearen helbidea, eta beraz hor izango duzue luze eta zabal klubaren historiaz, pilotarien datu ez eta fitxez, eta baita txapelketa honetan izango ditugun ondorengo hitzortu ez informazioa jasotzeko aukera, eta halaber sarrerak eskuratzeko, sarrerak erosteko ere bai. Eta hau esanik, sar gaitezen gaurko partidan bete-betean, eta biziko tantoa bien tartera pilota bideratu ostean lortu du Magi Barrokalek, hor pilotak koskaren bat jo du ezkerparetan, eta txost egin dioan eri, eta horregatik geratu da pilota jaso gabe, kolpea tira dio eta jo ere egin du, baina bigarren pumpa egin ostean gertatu da hori guztia, eta beraz horren ondorioz lortu dute lehendabiziko tantoa Magi Barrokal Bergararrak eta Amaia Arrastia Arellanoarrak, eta ikusten hariko zareten legez bigarren tantoa dago jokoan. Orain arte atzelariak ari dira tantoan protagonista izaten, urrundik sartuko da ringoan Jera Iturriaga, iruterditik luze jarri du pilota iruterdingurura. Magik aurrekoan bezala pilota bien tartera bildu, Anek eskuin ez taltxa, eta berriz ere iruta laurdenetik lauterdingurura atzera Magi Barrokalek. Anek eraman, Magik ezkerrean barrena luze, kantxaren artitik atzerak etorrita Jerak eraman eta pilota astindu gainera. Amaiak jaitsi, Jerak ere bien tartera bideratu du pilota luze xamar, oraingoan Anek atzera, eta ederki atera du pilota hori ezkerparetatik Amaia Arrastiak. Jerak bien tartera bildu du, ezkerreratuko zaio Amaiari. Azkenerako ezin jaso atzelari Nafarrak, eta beraz lehendabiziko tantoa bikote urdinarentzat hauxe izan da. Jokatu diren bietan alde handiarekin, eta bat ere zalantza izpirik barik tantorik luzen eta pilotea duena. Eta pilota aldatu dute tantoa egitearekin batera Iturriagak eta Mendiburuk. Gisa berean bukatu dituzte bi tantoak aurrelariek. Lehendabizi Magik bideratu du pilota bien tartera, eta orain ere ezkerrean pilota gaizto jarrita bien tartera Jerak lortu du partidako bigarren tantoa, eurentzat aurrenekoa izan dena. Hirugarren tantoa jokoan da, luze. Amaia Arrastiak ezkerrera, Anek lauterditik jaso eta airez sartzeko aukera kendu dio Magiri. Kantxaren ardira jaitsi du Bergararrak, txokoan utzi du Leitzarrak, eta gero berriz ere Barrokalek atzera. Bostetik Anek ere luze jarri du, Magik baino laburrago behar bada, eta zertxo bait laburrago Amaia Arrastiak berak. Lauterditik orain Nafarra, luze lauterditik. Laura, bote txarra egin dioan eri, baina aurrera etorri eta ondo jaso du, berriz ere luze lauterditik. Lauterdira Mendiburuk laburrago, bien tartera oraingoan Magi Barrokalek, gainera etorri zaio pilotan eri, baina eskuina sartzeko tartea izan du, eta ondo jaso du zailtasun, eta oraingoan erdialdetik sartuko da Amaia, berriz ere ezkerra bilatu nahian ederki gauzitu du, luze
Mendiburuk berak ere piloteo klasikoan atzelari biak elkarri tamaina hartu guran. Zeinek pilota arroago eta luzeago jarriko, zein gehiago kabizian, luze atzera etorrita lau eta laurden ingurutik jerak, kantxaren erdialdera zirrizta, urrun xamarretik, jera sartu den inguru beretik Magik, oraingoan bien tartera, ezkerra sartu da Ane eta pilota Zabalera bideratu du, Zabaletik Zabalera luze, Amaiak ere jerak eutxi eta gero aurrealdera joan eta bere buruari kokatzeko denbora eskaini dio. Eta urrundik sarraraztiko dute Magi. Oraingoan, hiruterditik kantxaren erdialdera, atzetik aurrera dator korrika bizian Ane, berriz ere erdialdetik ezkerrera Amaiak jaso. Aukerako aierarentzat pilota moztu, Amaia iritsi eta txokoan utzi du pilota Lizarrarrikoak berak. Oraingoan bolea Anek jo du, luze jarri du eta ikain eskatu dio Amaiak Mairi eta azkenerako jasotzea lortu du. Berriz ere atzean zamatu dute, hau ere ekarri du, bien tartera orain, hau ere gainean da. Eta badirudi tantoa zertxo bait lasaitzeko moduan izan daitekeela, hemendik aurrera behar bada, urrundik sartu da Magi. Amaiari lagundu nahian, luze lauterdi bostera eta ezkerrera Anek ere ederki atera du ezkerrez, Amaia arrastiak. Pilota hori bien tartera luze Iturriagak, indarrandiz baita Magi ere. Anek jaso, berriz ere txokoan barrena luze, Bergararrak. Txokoan utzi du baina arroegi jerak, baita Magik ere, hau ere gainean da, oraingoan atzera, eta jaso atzetik aurretik atzerako bidea eginda Anek, jokaldia txokoan jerak berak, eta gero bat eterditik luze jarri du pilota atzean Magik, Inarrosaldi galanta eman dio pilotari, eta tanto luze honi alaxe eman diote amaiera lau pilotari hauek aurrez zainatze bizia izan da hasieratik eta azkenerako Magiren ezkerratutako pilotaka da luzeak erabaki du tantoa zeinak horriek lortu oitute. 2-1 beraz, bikote Gipuzkoar Nafarra aurretik. Atera du beste sake bat, hau laburrago, gaizto, zuzenean tanto izatea lortu du Magik emandako abiadurak berak, hortxe duztu, azpitik atera duela. Ezkerreratu du gaizto jarrita, eta Aneri eroatea ezinezko gertatu zaio. Alakoetan min egin dezake Magik, eta beti tanto luzen ostean laburrak edo behin laburragoak etor daitezkela. Jakitun dira lau pilotari hauek, zuek ere zale fidelak baldin bazarete ondo jakingo duzuen moduan, eta bide horretatik sake gaiztoa jarri da, tantoa lortu dute hirugarrenez gorrizari direnek. Eta partidako 5. tantoa dago jokoan. Uneotan Magi sartuko da airez, kantxaren erdian utzi du ez du pilota eskua behar bezala sartu jerak atzera, Amaiak jaso, eta orain Ane sartuko da, ezkerrera sartu dio pilota Amaiak, baina ongi atera du uarteko atzelariak, berriz ere ezkerrera arrastiak berak, gainera etorrezta dio, baina ongi ekarri du eskuinez, eta oraingoan luze berak, txokotik Zabalaldera, Amaiak ere luze astindu du pilota, eta ezkerrean sartu nahi, Anek jaso, Zabalean barrena luze, Magik, oraingoan txokoan barrena gaizto, makurtuta ekarri du Ane Mendiburuk. Berriz ere Zabaletik Zabalera bizi eta indarrandian pilota erabilirik. Sartu da jokoan Magi Barrokal, oraingoan jerak izango du horrexetarako xantza, bien tartera bildu, Amaiak jaso, ipar eta orain bertan da Magi, bildu eta gaizto jarri, jeraren pilotaka da frontisera iritsi da, gero Zabalean barrena indartxu Amaiak, Anek eskuinez Zabalaldetik eutxi, eta berriz ere bien tartera eta txokoan barrena ezkerrera, Magik Anek jaso, beste pilotaka da luze bat erditik lauter dira, Magi Barrokalek hau ere gainean da, eta Amaiak berriz ere pilota luzatzeko aukera, 3 erditik, 5 erdi seira, ezkerrez eraman Ane Mendiburuk, hor bote traketxa egin dio pilotak Magiri, zabaldu,
Gerak eutxi eta Bergararrari eskura abagunea eman. Botiboleaz jaso, Ane Mendiburuk. Maiek jokaldia zirrizta hona da. Txost egin du eta pilotak txosta jo bezain pronto hartutako efektuak berak. Lehen da biziko botean eraman ezin da utzi du Jera Iturriaga. Hor botea egin bezain pronto, bigarren pumpa egin bezain pronto ohartu da Maili bera. Ez dela lehen da biziko botean eramana izan, baina eramana izan balitz ere ez zuen txapa gainerainoko biderik egingo pilota horrek. Beraz, kezkatzeko motiborik bestela ez zuketen izango bikote gorriaren ordezkariek. 4-1 eta beste sake gaizto bat, azpitik ateratako eta ezkerrea bildua. Hanek jaso, luze gero ezkerretik kantxaren erdialdera edo Maiek, ezkerrea baita Hanek ere. Amaiak bildu. Eta Jerak labur jarri. Iritsi da Amaia Leitzarrak ireki. Maiek bildu eta dilindan jarri azkenean gaizto. Eta Amaiak ere atzera eta luze. Ederki bildu du Ane Mendiburuk. Eta berriz ere lautarditik egurrean darabil pilota Amaiak eta ez du atzean geratu nahi izan Ane Mendiburu Uartearrak. Partida hasi besterik ez da egin. 5 tanto jokatu dira, oraintxe amaitu da 6. Hanek eramaterik izan ez duen azken pilota honen ondorioz. Ezkerrean hiltzatutako Amaia Arrastiak ezkerrean hiltzatutako pilota honen ondorioz. 6 tanto jokatu dira orain arte esan bezala eta partida gogordoa, ez behar bada markagailuari begiratuta, 6 tanto besterik ez baitira jokatu, baina kronometroari erreparatuta eta partida zer nolako mailan jokatzen ari den ohartuta, partida luza daitekeela ematen du behintzat. 12 minutu ez dira oraindik partidari hasiera eman zaionetik, baina tantori gehienak Mailiren sakez egindako ura salbu oso piloteatuak eta gogorrak izan dira, luzeak eta intentsitate handian jokaturikoak. Beraz, hemendik aurrera behar bada goiztxo esatea izango da hau, baina garai ere goizegi izan daitekela iruditzen zait, baina partidak bide beretik segiko balu auspoak eta arnasa luzeagoko pilotaria izateak balio handia izan lezake partidaren amaierara begira batez ere. Honek ez du esan nahi ez alde batera ez bestera ez daitekenik partida puskatu, baina bada ez bada hori ere kontuan hartu beharreko datua dela begitan zen zait. Atzelariak lanean, aurrelariek ere izan dituzte tantoa amaitzeko aukerak, baina ez dute asmatu eta orain jokoaren erdigunea, fokua atzelarien ganda, eurek baitara mate tantoaren garaiotako zama. Jera sartuko da iruterditik, pilota jaitsi eta ezkerreratu gainera Hanek ez Mailik jaso. Berriz ere txokoan utzi du pilota, dejada hau dotorea izan da. Aurreko tantoetan egin dituenak baino zehatzagoa eta aurkariak urrunt ziren. Maili txokorantz, txokotik zabalerantz abiatzen hasia zen eta Amaia nahikoa urruti pilotara iristeko, beraz bertako zuloak ederki baliatzen asmatu du bere ohiko jaiotasunarekin Jera Iturriagak eta hortaz lortu dute euren bigarren tantoa. 2-5 markagailuan eta pilota hau aipatu ez badugu ere konturatuko zineten bizitxea dela eta zorutik irtera handia duela eta gorrien akatsaren ondorioz urdinen sakearekin jokatu duten tantonetan. Berarekin jarraitzea erabaki dute Jerak eta Hanek, baina sake bueltan jokaldia urrundik egiten hasi da Jera eta txapapera joan zaio ez du asmatu eta hortaz 5-garrenetik 6-garren tantorako bide egin dute Bergararrak eta Arellanoarrak.
Maik jaitsi, Anek jaso. Eta ezkerreratu gainera, azken honen arte itxaro nahi izan du Amaiak, eta behar bada hori izango zen pilota gaiztotzearen motiboa. Zabalera berriz ere Anek, baina ederki jaso du Amaiak, eta nik uste hemen bigote bien helburua eta burutazioa zein den garbi ari dela geratzen partida hasieratik. Aurrelariak sartu behar itzatekotan urrundik sardadin ahaleginduko dira, eta horretan dihardute orain besteak beste noraino Maik noraino jo behar izan duen ikustea besterik ez dago horretaz jabetzeko, eta atzelariak ere nekatzea alde batetik bestera, eta txokotik Zabalera, eta baita alderantziz Zabalaldetik txokorantz ere asko mugitu behar izan dezaten, beraz nik uste bikote aurkariaren igadura bilatzea izango dela partidako gakoa. Ere lau pilotari hauek badakigu ondo prestatutako pilotariak direla, eta ez dutela izango paperaren gaina behintzat partidari, eusteko partidari, eta honek bakarren edo ekarri beharko lukeen erritmoari eusteko arazo handirik. Lan horietan iazko binakako txapelketatik aurrera hobekuntza egin du klub honesek eginkizun horietan, eta uste iaz ere aipatu bagenuen ere azken aldiko txapelketetan ari dela horren azia plazetan ikusten, eta beraz pilota zalean ikuste kontent izango dela kuadroko pilotariak eskaintzen ari diren mailarekin. Beste tanto bat jokoan, 3 eta 6 markagailuan, azkena Jerak eta Anek lortu dute, eta orain aurrelarien artean da pilota. Zirrizta gaiztoa jarri du ezkerparetan Maik, eta Jera urruntzegoela atzean min egiteko baliatu nahi izan du, berriz ere oraingoan txokotik Zabalera, han mugiarazteko asmoz, baina aire zederki sartu da Nafarra. Zabaleregi joan beharrik ez izateko, gero atzetik behartu du Jera, nahiz eta bere burua lurrera botata bien tartera jarritako pilota hori lauter ingurutik eraman ahal izan duen. Gero Anek txokoan Maik utzitako dejadari erantzunik ezin izan dio eman, behar bezalako erantzunik behintzat ezin izan dio eman, eta 7 eta 3 beraz markagailuan. Barrokalek dejadaz egindako lehendabiziko tantoa izan da gorrien azkena, gorrien 7. Eta badator berriz ere Bergarako aurrelari gazte bizi asake ateratzera. Hau ere azpitik eta gaizto bikainera mandu Anek. Amaiak atzera. Eta oki berera ezkerra bilatu nahian, ezkerpareta bilatu eta aurkitu nahian Ane, eta gero pilota horren erreferaren ostean, pilota jaisten hasi da Jera, baina txapazpira joan zaio, da behar bada partidaren hasieran galdutako 2 pilota hauek, bere konfiantza galeran ere izan lezakete eraginik. Normalean sartu zalea da, eta beste pilotari batzuen ezaugarriei begira aritzen gatzaizkienean hau ere aipatu ohi dugu. Batzuetan txapatik aingertu pilota ibiltzeak eta arrisku hartzeko berezko jaidura izateak txapa edo txapazpia aurkitzeko aukera ere zabalago uzten duela, eta berekin horrek badakarrela arrisku erantxia, eta hori xerizaio pasatzen azkenengo 2 tantoetan. Txapazpira joan baitzaizkio pilotak Jerari, eta elkarren segidan 8tik 10 egin dute Mairen 2 sakez Itali esker gorriek, lehendabizikoa laburrago atera du Bergararrak, azken hau 10. eman diena luzeago jarriz lortu du, eta abantaia hartu dutela ikusita, partida etetea erabaki dute Iturriagak eta Mendiburuk. Hasiera piloteatu eta borrokatua izan dute, baina orain pixkanaka
gorriek badaramate soka eta era berean partida bera euren aldera eta bolada positiboa eta tanto sorta luze hau gehiago luza ez dezaten ahalegindu beharko dute aurkitik epaileak esarrarazten dituenean Jerak eta Anek egoera kontrolpean izan dute hasieran 4-1 eta 6-1 ere aurretik jarri dira Maili eta Amaia, gero zertxo bait murriztu diete Aldea Iturriagak eta Mendiburuk 3-6 jarri baitira. Hortutik aurrerakoak baina Jeraren pare bat akatsi eta Mailiren beste bi sake zinez gaiztori esker gorriek lortu dituzte eta hala egin dute 6 eta 3kotik 10 eta 3ko honetarako bidea eta beraz sentsazio hobeak izango dituzte normala ere baden bezala jokoak laguntzen duenean beti izaten delako berez konfiantza handiagoa pilotariarengan eta ez dabiltza bolada txarrean irabazitako partida kopuruei begiratuz gero bi bikote hauek baina horri gaurko partida hasiera on eta oparoa eransten baldin bazaio lepo ibiliko dira konfiantzari dagokionez Maili eta Amaia eta beste pilota zail bat ezkerrean Mailik sartua eta Anek lurretik eraman ezin izan duena 11 eta 3 atzean Mailik egindako bigarren tantoa izan da aurreko ere azken hause bezain gaizto jarri du ezkerparetaren inguru hartara eta orain ere bide bera urratuz lortu du saria. Eta pixkanaka badoa, hasieran esan dugu. Partida gogorra izan zitekeela, baina horretarako asmorik ez dute izango Mailik eta Amaiak. Esan dizuegu, datorren astean bi bikote hauek ziurtatua dutela, datorren asteko finalerdietako batean izateko txartela, lehen bigarren postuetan dira sailkapenean eta hemendik aurrerako partidetan Mailik eta Amaiak ez dute eskuak eta gorputza gehiegi behartu nahiko, normala da, behar bada finalerdietan puntu-puntuan ez izateko beldurra ere izan lezakete, alde horretatik atxeden handiagoa hartzeko moduan izango dira Jera eta Ane, eurek gaur amaituko baitute ligaxka luze hau, iazkoarekin jarkatuta laburragoa izango dena, baina alere 10 partidako ligaxka luze xamarra izango den hau, baina euren aurkariek, Mailik eta Amaiak biharretzetan ere partidak izango dituzte eta haietara begira ez dute kantxan denbora tarte luzeegirik egona izango ulergarria ere bada eta alde horretatik partida lehenbailen amaitu nahiko dute. Mailik jaitsi 12 eta 3 dago markagailua, gu kontutan hasi gara bateko eta besteko datuei erreferentzia eginez eta behar bada partida ematen ari zaiguna apur bat alboratu dugu, baina hemendik aurrera sartuko gara berriz ere partidaren kontaketa jardunean bete-betean. 12 eta 3 esan bezala markagailua erakusten ari zaigun emaitzarekin, tantoa jokoan da, Jerak pilota zabaldu, Mailik ere bizibili du zabaletik zabalera, Jerak bere burua lurre botata jaso, txokoan barrena labur utzi du pilota Amaiak, Anek korrika egin beharra izan zezan, Normabiko oso zabaleratua zabalaldetik Jerak, gero gainera bota dio zabaletik kantxaren erdialdera Mailik, txokoan utzi dorrengoan Amaiak, Anek jaso, eta Amaia atzeraka ekarri, eta gero berriz ere 3 terditik pilota estin du, eta badator aurrealdetik atzealdera Ane Mendiburu orain sartzeko beharrik ere ez du izango, baina presdal ere lana egitea egokitzen zaion sasogirako Jerak jaitsi eta indarrandia erabili. Mailik jaso eta Anek berriz ere ezkerreratu, txosta jo du, baina joera naturala hartu du txostatik irtzen dakoan pilota horrek. Atzera Mailik, gero zabalera Anek airez, kontra kantxatik bildu eta berriz ere kantxaren zabalaletik heldu da. Etorri da barren aldera Maili, luze orain bitarditik lautardin gurura eta bikain luzatua baita Ane Mendiburuk ere. Ezkerrean sartua gainera Amaiak jaso eta berriz ere 3 terditik gerrian jo eta lautardin gurua jarri Jerak. Atzera etorri da
pauso pare bat Amaia, bikan jo du, baina beste zartako bat etorriko zaio horren ostean Anek bidalia honakoa, hau ere gainean da, eta berriz ere 3 erditik atzera. Iturriagak berak, Maik aski dela erabaki du eta Amaiari laguntzera sartu zaio, eta laguntzera ez ezik, lanak ematera ere joana izango zen seguruenik, pilota ezker paretan hiltzatzea lortu baitu, eta ala tanto eman dio bikote gorriari Maili Barrokalek, luze ere ari zen izaten eta ezkerretik aurrari da. Pagotxa aurkitzen Maili ala 4 tanto bukatu ditu, eta bera da, orain artean tantorik gehien amaitu duen alde handiarekin, alako baliabideak dituela badakigunez jera ere tanto sorta handiak amaitu ohi dituenetako pilotari bat dugu, baina gaur ez dabil aurrealdean jokaldietan oso sartzaile behar bada gorrien jokoaren dinamika atzealdea kargatzean dagoelako oinarrituta eta aneri are lan handiagoa jartzea izango denez gorrien helbururik behinena gaurko partidarako jera kontrolpean izan nahiko dute, askotan ez da dinsar, 14 eta 3 aurrez sakez lortu du 14garrena eta 15garrenak ere bide beretik egin zezaken gorrien ganako bidea, baina haneren errestoak lehen da bizi eragotzi du. Ezkerrean sartutako pilotaka da horren osteko erantzunak ez, baina 15 eta 3 eta lehen da biziko aldiz 10 eta 3an okerrezpan naiz, 10 eta 3an etorri dira Aulkira, Iturriaga eta Mendiburu, orduan ere partidaren dinamika positiboa gorriek partidan izan duten dinamika eta joko bolada positibo eta konfiantzazkoa etetea izango zen euren xedea, ez dute lortu, ordutik aurrerako tanto guztiak elkarren segidan Barrokalek eta Arrastiak kateatu dituzte eta orain, etenalditik bueltan partidak berdintzera egin dezaken edota berdintzera egin ezarren jokoan sar daitezkeen behintzat jera eta ane hasieran ekarri dute desabantaiatxoa zertxo bat eta 6kotik 3 eta 6kora, ordutik aurrerakoak baina, 7 eta 3kotik 15 eta 3ra bitartekoak baina, Maik eta Amaiak egin dituzte eta lehen esan dugu, Maili dela orain arte tantorik gehien amaitu duen alde handiarekin, gainera tanto hau bukatuta emango dizkizuegu bere orain arteko estatistikak, benetan positiboak direnak, partida jarraitzen ari baldin bazarete konturatuko zinetelako zer nolako joko maila, joko holdea erakusten ari den gaurko Zumarragako Beloki pilotalekuko partida honetan. Bergarra sartuko da ezker paredetatik, luze jarri du ezkerrera eta baita Anek berak ere Amaiak zabalera, era gartara dator, bien tartera pilota bildu, atzera etorri da Maili, baina ezkerrez dotore jaso du eta ezkerrean sartu gainera Anek eutxi, baina hortxe aukera garbia txokoan utzi du, txostegin dio pilotak hierari. Azkenean libratu da pilotak bera jotzetik, atzera kargatu du joko ostera ere Mailik, bien tartera orain. Ezkerrez jaso eta pilota atzeratu Anek eta horixe behar dute, Anek pilotak eusteaz gain erasora ere pasa beharko lukete, jokoaren dinamika aldatzeko bide honetan erasorako aukerak ere bere buruari sorrarazi nahi baldin badizkiete eta orain arte gehienean gorrien jokoaren menturan dihar dute. Jera azken bolada luze honetan bereziki sartzen ari denean oso urrundik eta behartu txamarrik ari baita langintza horretan orain ere atzetik sartu behar izan du 3 erdi ingurutik eta berriz ere 2 erditik luze 4 erdi bostera bideratu du pilota Maili Barrokalek. Anek jaso, oraingoan zirrizta laburragoa atzetik aurrera etorri dane eta hau ere gainean ipini du oraingoan berak eskatu eta 3 erditik 4 ingurura atzeratu, Zabaletik, kantxaren erdialdatik Zabalera Amaiak eta gero jerak egin duen Zabalerako tejada horrek txaparrapatu du bidean, garrasi bat erantzun diogu Leitzarrari eta ez da bilfin eta
asmatzaile jokaldi horiekin, lehen ere bi joan zaizkio txapazpira pilota mozteko ahaleginetan ari zela, eta orain gainean izan bada ere kanpoko zabaleko txaparen arrastoak xaxetu du bere dejadaren Oker Ñimiñoa. 16 eta 3 markagailuan, eta gauzak oso alde. Gorriek lider dira eta gaurko puntua lortuta lidertza hori sendotu besterik elukete egingo, eta gainera ondoren datozkien partidetara begira ere konfiantza are handiagoarekin joango ziren. Orain arte maila bikaina eman dute, Amaia Arrastiak partida bat izan du, behar bada kilikoloago maila eskasagoan ibili dena, baina hori kenduta gainerako guztietan bikote gisa bikain uztar daitezkeela demostratu dute kantxan, eta gaur ere horrexen adibide garbia dugu. Zumarragako beloki pilotaleku honetan ezkerrean sartu du beste behin ere Mailik, eta atzean jada lortu ditu 6 tanto Bergararrak, eta horiei gainerako hauek ere gehitu behar zaizkie bana bien tartera sakez moztuta eta dejadaz eginak. Beraz 6 eta 10 ditu orotara Maili Barrokalek egindakoak, eta orain arte erakusten ari den joko emankorronen adierazgarri ere bada. Pilotarik galdu ez izana oso segurua da, baina gera eta beste pilotari batzuen legez aurrealdean jokaldiak egiteak beti izaten du akatsa egiteko arriskutxoa, baina gaur arrasto guztiak nola pilotalekuko txaparekikoak ala zabaleko arrastoarekikoak ongi ari da neurtzen, eta orain arte erasoan aritu duenetan guztietan ibili da fin, eta tanto asko pilatu dituzten 17etatik 10, eta gero hori ez gain Amaiak atzean egindako bat ere izan duela hartu behar da kontuan, eta baita Geraren galdutako 3 pilota horiek ere, beraz 14 tanto erabaki dira jokoan zehar egindako edo galdutako pilota bidez, eta gainerako 3 behar bada horiek ere galduak izango ziren, baina Mailiren joko bolada positibo honek behartuta galduak seguru asko. Txokoan utzi du Gerak azken pilota hau, Zirrizta kantxaren erdira irten zaio Mailire, eta gero txokoan bertan utzi du pilota Gerak gaizto, eta alaxe lortu dute 4. Mendiburuk eta biek, eta partidaren hasieratik ona egin ez duten gizan, orain beste material baten bila joan nahi izan dute epailearen saskira. Orain artekoa bizia izan da, eta zorutik irteera handitxoa zuena. Geraren sake biziei begira behar bada hau ere ezaugarri berdintsuak dituena izango da, baina bestelakoa berria izateak beti ekarri ohi du aurkariak deserosoago setiaraztea, eta hori ere bilatu nahi izango dute. Ea bada horretarako aukerarik izaten duten, baina Mailik eta Amaiak lanak ez baitizkiete bat ere xamur jarriko. Beste tanto bat dago jokoan, eta aipatuko dugu, badakizue sarrerakoan aipatu dugu, baina berriz ere gogoraraztean nik uste beharrezko ere badela partida hau lehengo astean, lehengo igandean jokatu behar zela martxoaren 2an, baina gertaera txar eta inork espero eta nahi etzuken baten ondorioz partida atzeratzea erabakizuten Ados Pilotak eta Zumarragako udalak. Gaur omenalditxo bat egin nahi zitzaion Naroari, halakorik ez da izango, baina ona etorri zaiko Zumarragako alkatea Mikel Serrano
horren arira bezu bat ematera hementxe dugu eta bada Mikel nahi duzunean badakigu ez direla gertaera gozoak izan azken asteotan Ados Pilotaren inguruan, baina zuek ere aintzatespen txiki bat egin nahiko zeniokete Naroa Elizalde etxekoloneari. Bai, Naroari, atzalden guztioi eta eskerrak emandako oportunidade honengatik, pixkat atxikimendu bat egin ez, eta pixkat bai Naroaren familiari, hemendik bai bezarkada handi bat bidaltzea eta baita Naroaren beste familiari ez, Ados Pilotako famili guztiari, pelotari guztiei, eta azken finean bai emakumeak pixkanaka ere bai badaukate bere lekua pelotan, esku pilotan kasu honetan, eta Naroak bai bere hazia jarrizun, eta horregatik nik uste dut bai eskertza hori emanaz, pixkate omenaldi eta aitortza txiki gisa, ez? Pixka lamina bat, gure joiarik preziatuena Antioko Baselizaren argazki poliz bat Naroaren izenarekin, eta honekin esan bezala, ez? Bere bi familiari, berezkoa zuen familiari eta pelotariz osatutako, emakume pelotariz osatutako Ados Pilotako beste lankide eta lagumin guztiai, ez? Eta bertan bai agertzen den esaldi batekin, ez? Askotan honelakotan suertatzen dana, ez? Naturak bere fruituak ematen dizkigun bezala, Naroak bere honena eskaini zigula. Hala izan da, Ados Pilotaren fundatzaileetako, sortzaileetako bat izan zen, eta hemen duela 2 urte izan ginen, binakako txapelketa honen finalarekin hemen ere bestela ere jokatua da, eta nik uste Naroaren etxekoek eta baita guk geuk ere Ados Pilotaren ordezkariok gustura jasoko dugula zuek egingo diozuen aitortza hori guztiz merezia duen inolako zalantzarik gabe. Horrela ikusi genuen eta tamalezko gertatu ondoren, ez? Geratzen dena pixkat animorik handiena, esan bezala, ez? Familitarteko guztiei eta zuei bai, egiten dezuten eta egiten ari zaten lan guztiagatik, eta bidea zabaltzeak bai beti zaila izaten dira, honelako gaietan eta emakumea tarten izaten da kirolean eta eskupilotan kasunetan, eta horregatik, Zumarraganen herriaren atxekimendu hori, eta pixkat horregatik gogoratu nahi izan genuen Naroaren figura hori eta honekin batera pixkat aitortza txiki hori Zumarrako beloki frontoionetatik eta Zumarrako herriak Naroari. Edarki da, eskerrik asko Mikel, gustura hartuko dugu bere omenaldia guk eta baita bere senideek ere. Esker zuei. Eskerrik asko esan bezala, hau esek Mikel Serrano bertako Zumarragako alkate jaunaren hitzak, Ados Pilotaren historiaz esan bezala webgunean adospilota.eus helbidean duzu informazio zabala, baina 2021ko maiatzaren akabuan ez zen erraza izan kluba sortzea, 13 pilotari dira orain lanean buru belarri eta hori ez gain badira beste zenbait txapelketak osatzeko ere beharra da, beste pilotari batzuen beharra badagoelako, nola ez, baina horietako bat izan zen Naroa Elizalde etxekolonea, bestetik honez gain jakingo duzu, txapelketa bere omenez ari dela jokatzen eta abendutik bertatik hori izan da Ados Pilotaren asmoa eta gaur omenaldi txiki honekin ez da bukatuko, berari txapelketa honetan egingo diogun errekonozimendu sorta final handiarekin batera bihar 15 Iruñeko Labritenan ere izango baitugu merezi eta espero genuen bezala Naroa etxekolonea komunikabideetan zenbait zurrumurru zabaldu ziren, hemen final handiarekin batera omenaldia izango ote zen, baina hemen ez da finalik aurten iragarrita, duela 2 urte izan genituen horiek eta behar bada etorkizunean ere izan genezake, hemen berriz programatzeko aukerarik txapelketa honekin, finala bihar 15 izango da Iruñean, jatakizuenez, eta egingo zaio omenaldi sentitu eta zinez merezia duena Naroa Elizalde etxekoloneari. Eta berriz ere zehaztapen hau eginda gatozen partida ematen ari zaizkegun kontuak aipatzera eta horien gaineko hausnarketa egitera. 18 eta 7 bolada laburra egin dute 17 eta 3kotik 7 eta 17kora Iturriagak eta Mendiburuk, ondoren 18garrena
lortu dute Bergararrak eta Arellanoarrak eta pilota aldatu dute, baina Jerak ezkerrean sartu pilota gaizto horren poderioz, 7. 8. egin dute. Mendiburuk eta biek eta orain pilota berarekin jarraitzea erabaki dute antza denez, lehen Magik eta Amaiak euren aurrekoa partidaren hasieratik erabili den ura eskatu diote Jon Uriari eta orain horrekin jarraitzea erabaki dute Jerak eta Ane Mendiburuk sake gaizto hau. Amaiak jaso. Oraingoan luza jarri du ezker paretan barrena Arrastiak berak. Hanek bueltatu eta gero bien dartera Amaia Arrastiak luze 3 tarditik. 4 tardira Hanek. Amaiak jaso. Jerak ere luze. Amaiak eutxi eta pilota arrotu eta baita Hanek berak ere hemen aurrelariei nik uste hasieratik geratu zaigula garbi ez dietela aukera sobera handirik emango, ematekotan badakigulako arrisku handiko pilotari bi direla elkarren aurreko kuadro horietan Jera eta Maie eta orain Amaie urrundik pilota jaisten hasi da, halakoak ez dizkiogu ikusi. Aurreko partidetan pilota bien tartera jaisten oso abila da eta horrez gain markagailuan dakarten abantaila zenbatekoa den kontuan hartuta, halako akatsak egiteko aukera ere beti izan ohi da Zabalik 9 eta 18 eta beste tanto bat bikote urdinarentzat hauxe izan da bikote gorriak galdu duen lehendabiziko pilota, orain arte Maili Barrokalek ez baitu bat ere pilotari galdu nire kontuen arabera behintzat. Sake bueltan deja da Jerak, bote kaskarra egin dio Mailiri baina jaso, gero pilota zabaldu du, baina gehiegitxo hor zabalean barrena kontrakantxaraino joan zaio pilota Jera Iturriagak jotako azken hartan hor oso behetik eta jarrera behartuan jo behar izan du Magik pilota jotzearekin bakarrik ez duelako aski izan, hor pilota gaiztotzera joan da behar bada ez jokaldia aurkariari ez eginarazteko beste, baina kontu gaizto jarri du eta ez da bere jarrera naturalenean sartu Jera eta horren ondorioz pirika kanpo alderaino joan da bere azkenengo pilotaka da alegina, bere azkenengo kolpaketa. Eta beste tanto bat dago hemen jokoan, 19 eta 9, kanpora joandako pilota horrek azkenean 19 eman dio bikote gorriari, badirudi ari zirela zertxo bait gerturatzen Jera eta Ane markagailuan Mailirengana eta Amaiarengana, eta orain ere ari dira behar bada jokoan nagusiago izaten. Abantaila handia da eta 3 tanto besterik elituzketela behar aintzat hartuta eskura dute edo izan dezakete hemen zeruak eta lurrak bat egin ezean bederen garaipena Magik eta Amaiek, baina partidaren hasieran ez bezalako bilakaera hartu du oraingoan neurketak eta Jera eta Ane ari dira jokoan sartzen eta erasorako aukera gehiago izaten, eta alde horretatik markagailuak behar bada erakutsi ezarren berdindu da zertxo bait bi bikoteen arteko jokoa, paperaren gainean jarrita hasi aurretik parekatua espero baiten nuen orain izaten ari garenaren tankerakoa, bien tartera jarri du pilota Mailek eta hor atzetik aurrera etorri da Ane, baina ezin izan du jaso hor. Berez pilota gaiztoa jarri nahi izan dio Jerak Mailiri, pilota gozoa eta erasorako modukoa, erasorako garbia behintzat izan ez ezan, baina ez du bere xedea lortu azkenean pauso bi egin behar izan ditu atzera, baina tarte hartan zer nolako jokaldia egin nahi zuen diseinatzeko aukera izan du eta gero
buruan zuena, dotore atera zaio kantxa, bien tartera gaizto jarri, eta nek atzetik aurrerako bidea eginagatik ere ezin izan du pilota hori ekarri. 29 beraz, eta garaipena tanto bira besterik ez bikote gorriak. Oraingoan zabalean pilota luza jarrita behartu ditu aurkariak, bereziki Ane Mendiburu atzelari aurkaria Maili Barrokalek. Oraingoan txokoan barrena pilota luza jarri Jeraren gainera bota nahian edo Amaiak. Oraingoan zabalean Jerak erdibidean geratu du Maili, baina azkenean ezkerrez jasotzea lortu du. Honek oraingoan aurrealdetik atzera gerria sartuta eta atzerako bidean pilotari eusterik gaztio izan Amaia Arrastia Nafarrak 10-20 eta ea bada hemendik aurrera berriz ere sake hartzearekin batera olatutxoa, txampatxoa lor dezaketen markagailuan aurkarien gana gehiago gerturatzeko Jerak eta Anek, eta aurreko tantoak gorrien hasierako pilotarekin jokatu badituzte ere, lehengoak kantxaratu nahi izango zuten Iturriagak eta Mendiburuk, hasieran ez dute material aldaketarik egin nahi izan, baina gero partidaren ondarraldera 8 eta 7 eta 18 markagailuan 7 eta 18 zirela, beste pilota baten bila jo dute, eta honekin behar bada jokoz kanpoago edo behintzat deserosoago izan dituzte azken tantoetan Maili eta Amaia, 19 eta 9 eta 18 arte joan dira kontuak ala. Gero 19garrena egitearekin batera 19 eta 9ko emaitza markagailuan islatuta zegoela berriz ere aldatu dute pilota gorriek, eta orain 10 eta 20koarekin ostera ere urdinen pilota etorri da tanto honetan gutxienez kantxara, eta behar bada tantoa urdinek egingo balute beste zenbait tanto zere ikusiko genuke material hause bera kantxaren barrenean jokoan direla. Mailik jaitsi, zabalean urrundik egin nahi izan du jokaldia Jerak, bat eterdi bitik sartu behar izan du azkenean hor errepikapenean ikusiko dugu behar bada garbiago kokatuta zegoen, berez atzera etorri da, Mailik indarrandian erabili baitu pilota, baina pauso hori ez da beste batzuk ere eman ditu atzera, eta zegoen tokitik are urrunago joarazi dio pilota horrexek Jerari, eta alakoak ez dira jotzeko jarrerarik onenak, nahiz eta badakigun dejadagile zinez trebea eta abila dela Jera, sake gaizto hau ere, gainerako gehien-txuenako ez dala Mailik. Oraingoan bipareta, Jerak ere jokaldia, dejada oraingoan txokoan arroxamar Mailik, Jera iritsi da. Eta oraingoan han esartuko da lautarditik, pilota ezkerrean sartu du, Amaiak luze. Hanek eutxi, eta oraingoan Mailiri etorriko zaio aukera, ez du aurrean arrisku larregirik hartu nahi. Bien tartera Mendiburuk, Arrastiak jaso, luze Iturriagak gibelera, baina bikaina eutxia Amaia Arrastiak alatxu jarri du pilota ezker paretaren inguruan hiltzatuta Anek, hau ere ekarri eta bikainera eman, gaur ere partida bikaina egiten ari da, behar bada bere lana itzalean ari da geratzen, Mailiren jokoari ari zaizkiolako gorazarre egiten une oro, bere sartzeko joerak behar bada horretara ere bagara matzalako, eta gaur ere azertu hainan bizibiltzeak ere horretan aipatzeko lan horietan ibiltzeak ere badu arrazoia hortik, baina Amaia gainera entzeko partidetan bezala gaur ere ezkunduko lan handi egiten ari da, eta pilota txarra askori ematen ari zaio. Erantzun garbi askoa aurkariei begiratu die, Jera urruntzen eta azkenean txokoan tejada egitea erabaki du Mailik, ero leitzarrak zabaldu du, oraingoan txokoan utzi du, txokoan barrena luze Amaiak berak ere, han iritsi da eta pilota atzean jarri du, Mailik diardu orain atzelari postuan, Jerak hanketara ireki dio Amaiari, badaki aurrean behar bada defentsa lanean makalago ibil daitekeela, berez atzelaria baita Esta Jerrikoa, eta azkenean hanketara jokatuta lortu du saria, lortu du tantoa bikote urdinak 11 eta 21,
Eta berriz ere, tanto honetan geratu da garbi, zenbaterainoko lan eskerga egin behar dela, gorriei tantoa sartuko bazaie. Hemen Maik eta Amaiak ez dute bat ere pilotari galtzen, eta galduzkero ere asko ez dira izaten, gehiena gainera behartuta galdutakoak izaten dira. Orotara partida guztian zehar orain arteko tanto guztiak kontuan hartuta bakarra galdu dute gorriek. Amaiak galdua izan da pilota bakarrura, eta horrek arrazo izan du zer nolako defentsa ona egin dezaketen Iturriagak eta Mendiburuk, ez Barrokaldek eta Arrastiak, Iturriagak eta Mendiburu ere lan horietan sendo asko ibili dira partida guztian zehar, baina kasu honetan Mairen eta Amaiaren gainean ari nintzen, eta ez Jeraren eta Aneren gainean. 12 eta 21 sake hau gainera atera dio Jerak Aneri, eta Jerak Amaiari barka, eta azkenean atzelariak eramaterik ez du izan. Oraingoan Jera sake ateratzera etorri aurretik benga Amaia esan dio Maik lagunari, amindu ez dadinal ere tantoren bat galtzea normaltzat hartu genezake. Orain ere gainera atera dio sakeak kantxaren erdira ateratako izanagatik ere indar handia hartu du pilotak, eta gainera etortzean iskin egiterik ez dio izan pilotari, eta gainera jotzeko postura egokirik hartu ezin da ere geratu da Amaia. Beraz bateko eta besteko arrazoiak zirela medio, azkenerako saketik bertatik lortu du tantoa Jera Iturriagak 13 eta 21, eta elkarren segidan sakez sartu dizkio bi tanto bikote aurkariari Jerak berak. Hau aterako da, baina botea espero baino txikixiagoa, laburragoa egin dio Amaiari pilota horrek. Oraingoan berak eskatu du, eta baita atzean agindu ere Anek jaso, eta berriz ere txokoan barrena ezkerrean luze Maik Anek eutxi, bien tartera Barrokalek, eta oraingoan Uartearrak zabalaldera. Bien tartera bildu du pilota Amaiak, eta gero Anek berriz ere aurretik gerria sartu, eta 3 laura atzealdera, eta Amaiak ere luze alaxe jarri du pilota. Baita Anek ere ben azkenengo lauzan arte aprobetxatu nahian dabiltza. Azken tantoa izan daiteken honetan bi atzelariak, luze Amaiak. Oraingoan Jera sartuko da neri laguntzearren. Luze Leitzarrak ere Arrastiak eutxi. Bien tartera luze Iturriagak. Amaia iritsi da, eta berriz ere aurkariak dantzarazi nahi dituzte nola edo ala alduten gisan Iturriagak eta Mendiburuk. Pilota gehiegi zabaldu du. Azken honetan Anek ez du asko behar, indar pixka bat ematea aski da. Pilota leku honetan pilotak kanporako bidea egin dezan, hor azkenean indarraz gain abiadura ez altuera ere hartu du pilotak, eta gauzak ala kanpora joan zaio ezker zehar indartxura Mendibururi, eta kontua kontu 22 eta 13 bukatu da partida. Lider ziren esan bezala Mai eta Amaia partida hau jokatu aurretik, eta gaurko puntua poltsikolatuta are liderrago dira sailkapenean orain, eta gaurko partida irabazteak konfiantza eman izango die asteburu honetan geratuko zaizkien gainerako bi norgehiagoketetarako. Elkarrizketetara jo aurretik errepasatuko ditugu azkar partida honek utzi dizkigun zenbakiak. Mai izan da tantori gehien amaitu duena, okerrezpan naiz partida jokoan zenean egin dugun errepasoan zenbaketan 10 zituen eginak, eta 10 ez ezik bakarren bat gehiago ere egin du. Atzean 6, bien tartera jota 2, eta bana sakez moztuta eta dejadaz, beraz guztira 10 ez ezik 11 ere egin ditu Bergarako aurrelariak. Amaia Arrastiak bukaeraldean 2 pilota galdu ditu, baina gainera saketik Jerak bidali dizkionak, gainera etorri zaizkion sake 2 beraz, eta atzean tanto bat egin du, nola nahi ere galdutakoak horregonagatik ere bere partida sendoari azpimarra egin behar diogulakoan nago. Atzean oso pilota gutxi
galtzeaz gainera konfiantza handia eman baitio atzelari lagunari Maili Barrokali eta berak eraman baitu askotan partidaren kargarik handiena eta aurkariei dagokienean berriz, Jera ibili da gaur galtzaileago eta galtzaileago ez ezik baita behartuta ere, bien tartera tanto bat egin du, dejadaz beste 4, beste 3 eta sakez 2 ere bai, eta orain lehen Mikel Serrano gaipatu digun hori emango dio gaurko laukoteari. Antioko Baselizako plaka alegia Naroa Etxekolonearen izenean hor dira gaurko partidan aritu diren 4 pilotariak eta baita Maite Mujika Ados pilotaren ordezkaria ere, horren gaineko zehaztapenak ematen ariko zaizkio boskoteari Mikel Serrano, eta plaka hori Adosek izango du. Hemendik aurrera hortxe jarri dira bost pilotariak eta Mikel Serrano plakak erdian dituzela argazkirako. Gaur hemen ez da omenaldirik izatez entzuna genuen bideo proiekzio bat egin nahi ote zuen Zumarragako udala, gero minutuko isilunea gordeko tezen ere aipatu ziguten, baina azkenerako xumea izanagatik ere eskertzeko oso Ados pilotaren sortzaileetako bati egin dioten omenaldia, benetan merezia eta beharrezko eta estadistikekin amaitzeko, haneren zenbakia falta zaizkigu aipatzeko, atzean tanto bat egin du eta azken aldera ezkertzear hartan galdutako azken pilota euro izan da galdutako bakarra. Azken emaitza 22 eta 13koa izan da Maili Barrokalen eta Amaia Arrastiaren alde, 53 minutu eta 3 segundoan gertatu da hau guztia, eta hemendik aurrera falta zaizkien 2 partidetarako ere konfiantzaz lepo joateko aukera emango die gaurko garaipenak Mailiri eta Amaiari. Statistikak errepasatu ditugu eta hemendik aurrera kamerak eta elkarrizketetarako guneak behar bezala atontzen amaitzen dutenean gure lankideek, Maite dabil orain zer egin horietan guztietan, joko dugu elkarrizketetarako postura. 4 pilotariek zer dioten entzun beharra dugu eta goazen bertara, dena presta eta. Hemen ditugu 2 irabazleak, neskak hasieratik puskatu duzue partida, baina gogorra izan da, ez behar bada luzeegia ere, baina tanto gogorrak eta piloteatuak izan dira. Bai, hori da, ez genekien aurkari gogorrak genituela eta lehenengo aldiz jokatu genuenean haien aurka, ikusi genuen oso gogorra izango zela bigarren partiduan, eta hori gogorra, ni ez naiz oso erosogon, baina Maili oso ondo ibili da eta hori meritua Mailirentzat. Atzean lan handia egin behar izan duzu, partidaren hasieran behar bada zuek izan duzue abantaiatxoa eta erasoan ibili zarete gehien bat, baina bukaeran estutu zaituztenean ere defentsa lan sendoa erakutsi duzu, bukaera aldera bereziki. Bai, hori da, uste sartu ala ongi partiduan, eta hasian igual ane ez zebien oso eroso, eta orduan tantu nahiko egin ditugu, eta gero pixka atera naiz partidutik, eta horren ondorioz lortu dute tantu batzuk, baina segi dugu eta partidua amaitu arte. Halere, bikote gisa ondo funtzionatu duzue, beste behin ere txapelketa guztian zehar halaxe zabiltzate lanean, eta gaur ere ez da salbuespena izan, bikote gisa bikain aritu zaretelako. Bai, hori da, partidu asko jokatu ditugu elkarrekin, eta ustet gehienak oso ongi jokatu ditugula, eta urrengo partidui begira, asteburoi begira nola aritzen garen. Eta Mailezu aurrean ohikoa duzun bezala sartzaile ibili zara, eta tanto asko bukatu dituzu 11 orotara, eta bat ere pilotarik ez duzu galdu. Bueno, nik uste dute hasieratik bazekigun partidu gogorra izango zela, ze lehenengo partidan euren aurka irurtzunen partidu oso gogorra
jokatu zen, 22-21 ikusi zen, eta gaur be mentalitate horrekin gentozen, partio gogorra izango zala, baina bueno, nik uste dute aurrian bastante ondo aritu naizela, konfiantzakin, pelota eskutik bizirtetza gatela, eta gero be amaiatzean bastante txukun ibilia. Behar bada emaitzak ez du izan zen, baina gogorra izan da partida eta lan egitera ere behartu zaituztete. Bai, basekigun eurei tanto iteko asko, bueno, tantoa landu inbehar zela, zeiera aurrean oso ondo mugitzen dau pelota eta pelota danetara heltzen da eta aneatzean oso sendo dabil ultimamente eta, bueno, nik uste dute partio gogorra izan dela eta, bueno, puntu honekin askoz lasai jau. Gaurkoaren aurretik ere bazen egiten, finalardietan seguru zaudetela, horrek behar bada lasaiago jokatzeko aukera ere ematen du, baina era berean eskuak eta gorputzak gehiegin ekatzerik ez zenuten nahiko, biharretzitan ere partidak izduzuelako? Bai, asteburu honetan 3 partio jokatzea tokatzen da, gaur jokatu dugu eta bueno, bihar eta etzi beste bat daukogu, baina bueno, gorputzetik oso ondo bukatu dut eta eskuetatik be bai, osea, problema gabe. Sailkapenaren oraingo egoerari begiratuta, finalerdietarako txartela gaur banatuko balitz, biharko aurkariak, Oiana eta Ainoa zenituzkete aurkari finalerdietan, behar bada ere izan ditzakezue, naiz eta sailkapenak behar bada aldaketaren bat izango duen postuetan, baina nola nahi ere biharkoa oso kontuan hartu beharrekoa izango da aurrera begirako bi faseetarako. Bai, bueno, bakigu beharko partida be oso garrantzitsua izango da, naiz eta ja finalerdean egon, baina bueno, hemen partioz partio jun biga eta bueno, ikusiko biharko partian juten da, baina bueno, bakigu biharko partida be oso gorra izango dela, zaino asakeakin mina asko iten dau, eta Oiana atzean pelota oso ondo baztertzen dau, osea, bueno, ikusi beharko. Atzean uste izango da behar badagakoa, aurrelariek aukera garbirik ez dezazuen izan? Bueno, ikusiko, no? Biharko oin deskantzau gauian, eta bueno, bihar goizean be bai, eta bihar ikusiko zela irtengo dan partidua. Edarki ba, nolakoa irteten den, eskerrik asko neskak eta bihar arte. Eskerrik asko nahi. Hau esek garaien hitzak eta badatoz galtzaileak ere. Neskak Maik eta Amaiak aitortu digute, partida gogorra espero zutela, zuek ere nik uste halako partida izatea esperoko zenutela, hasieran eurek hasi dira aurretik markagailuan abantaila handiagoarekin eta behar bada hasieran hartu duten alde hori izan da erabakigarria. Bukaera arte ez baizate partidan sartu. Hori ez, azkenean hasierako alderdi hori beraien alde joan da, nik hor ere konfiantza galdu dut ezkerrakin eta kostatu zait berriz ere partidun sartzea. Baina gero jerakin duen sake pare batekin eta hola berriz ere nik uste pixkot mandiogula gerra hori partidun erdin, eta bueno, galtzea, tokatu zaigu gaur. Atzean Amaiak kia gehienak eusten ditu eta horrez gain aurretik atzera Maik ere kargatu dezake jokoa, hori izan da helburua, zu kargatzea eta lan ez zamatzea eta lortu dutein batean partidatik atera zaituzte eta gero bukaerar arte ezin izan duzu berriro erreakzionatu eta sartu zaretenean behar bara berandutxo zen. Bai, Amaia oso ongi ibili da hor bai eskerta bai eskuinakin, ezin izan dut hor deusin, gainera gero Maik hor bazuren tanto eta lortu du, eta lortu dute beraiek iraztea. Eta jera, zu ere hasieratik behar bada gutxiago sartzen, Mairen merituagatik, eta sartu zarenetan ere behartuta, eta tartean txapazpi eta zabaleko arrasto batzuk bidean aurkituta. Nik uste gaur berai meritua izan dela, ez partida hundi jokatu du, batez ere aurreneko zatein, ikaragarri nik uste, batek asko ematen zion, Amaiak asko ematen zion, da Maire bixi-bixi eta gero defentsan lan ikaragarri biek ere, ez? Eta guk saiatu harren zuloik ez ginen bilatzen, eta gero, bueno, ajustatu behar hortan, bai, nik batzuk botatiot ez, baina egia da asko behartzen zaitola bikote honek, hoxe, iskinek bilatzez, biko songi jarrete duten dieta, nik uste aurreneko zati hortan sekuleko partidu induela. Bukaeran alere, estutu dituzu pixka bat? Bai, nik uste, gero pixkoat nasitula eta utxeite batzun poderioz pixkoa sartu gala, ez? Baina oso berandu zen, bastante, Amairu inditula, hasieran oso atzetik joan galako, baina nik uste gaur beraien merituz, ez? Nik uste kostako zaio alare hain partidu kompleto aitea, ez? Hasiera hortan induen partiduen nik uste latza izan dela. Amaitu duzu, txapelketaren lehen fasea, ez duzu finalerdietan ez egoteko arriskurik, beraz gaurkoa lasaiago jokatzeko aukera ere emango zitzuen horrek noski, baina hemendik aurrera ez dago lo hartzerik, astebeteko atsedena izango duzu, aurkariek baino luzeagoa, baina ere zain izango duzuen bikotea ere ez dago zoa izango eta ark ere lanak emango dizkizue.
Ba, galditzen den zati zaie ez, azkenen badakigu, 10 partidu jokatutu, nik uste guain arteko txapelketa oso ona izan dela, partidu onak eta ezain onak tartekatutu, baina txapelketa ona indula, eta guain finalerretan gaude gainea ez, orduan partidu batea dena gerta daiteke, arerioak ikusten da iristen delare gorra izanen dela, baina gure joku egiten gure aukerare eukiko gula pentsatzet. Eta hemendik aurrera da, horretan prentsatzera buru belarri, astebete atxeden, baina segidan dator finalerdia. Bai, ez batez ez, aste bateko tarte, entrenamentu batiten saiatuko ga, eta gero, ea zein egokitzen zaio, baina gu konfiantzakin atea barra du partidu horta, eta saiatu daukon guzti ematen ez. Edo zein egokituta ere, partida ez da erraza izango noski. Bai, ikusita sailkapena, Mai eta Ainoan arten egonen da, ikuskoa zein bukatzen duen sailkapen buru, baina bitako zin etorritare, arerio sograk. Edarki baneska, galtxaburua eta datorren aster arte. Bale. Hauexek galtzaien hitzak eta jerak oraintxe aipatu digu. Lau bikoteak zehaztuta oraindik ez dira, Maiteri eta Nataleri ere geratzen zaielako aukera txikiren bat, alere ia ezinezko dute 22 eta 2ko emaitza, baino kaskarragoan galdu beharko bailukete nola bi arrala etzi Leire Oskozek eta Naro Agirrek, eta beraz Barroka Larrastia, Iturriega Mendiburu, Ruiz da Infante Orbegozo eta Oskoz Agirre bikoteen artean izango da finalerdietako txartelak, Gurutzak eta Kigande eguerdira arte ez dira erabakiko, eta bertan iazko sistema berari eutsi nahi izan diogu aurten ere, lehen da biziko sailkatuak azkenarekin, laugarrenarekin jokatuko du, eta elkarren kontra neurtuko dituzte indarrak, bigarren eta hirugarren sailkatzen diren bikoteek. Beraz, alde horretatik, paperaren gainean jarrita pentsaliteke, akaso lehen da bizikoak aukera handiagoa izan dezakeela partida hobea jokatzeko, baina horretaz erreferentziarik ere ezin da hartu. Iaz ere txapeldun izango zirenek, laugarren amaitu baitzuten sailkapen fasea eta gero ze bilakaera izan duten ikustea besterik ez dagoan, gainera orain arte egindakoak ez du bat ere baliorik, eta 10 partidetako erreferentziak baino bakarrark balio du, finalerdietako bakarrark, eta berazzean bestelakoak izango dira erabat kontuak, goitik behera 22 egiten duen bikotearentzat izango baita sari mardulaskoa finalerako txartel preziatu hori. Eta hau esan da, jada gauzak eta gaurko lanak amaitzen hasiko gara, baina horren aurretik bihar zein jaialdi izango den gogorarazi nahiko genizueke, bihar Lekeition izango gara, jaialdi nagusia eta eguneko eskaintza borobilena behar bada arratsalderako dago jarrita, arratsaldeko 5:30, baina horren aurretik bertan izango da pilota aktibitatea, Lea Artibai eskualdeko pilota topaketa izango baita bihar, mutil eta neska gazteak han hariko dira 11:30, goizeko 11:30 eguerdiko ordu baterako tartean pilotan, Lekeitioko Santi Broguard pilotalekuan, ondoren Bazkaritarako tarte hartuko dute, eta arratsaldeko jaialdi nagusiaren aurretik neska txikiak izango dira, goizean aritzen diren klubetako batzuk, eta baita biharko topaketa horretara joango diren ados pilotaren eskolako beste zenbait ere, beraz bateko eta besteko pilotak tokia izango du bihar Lekeition goizetik, eta zuek ere hortxe duzue biharko gonbita, 11:30 nahiko bazenute bertan mutiko eta neskatiko gazteekin zer gertatzen den ikusteko aukera, eta bestela Bazkalondoan 5:30 aurrera jaialdi nagusia. Bertan txapelketa nagusi honi dagozkion 2 partida izango ditugu, batetik liderrak, gaurko irabazleak hariko dira eguneko arratsaldeko lehendabizikoan, Maili Barrokale eta Amaia Arrastia, Ainoa Ruiz da Infanteren eta Oiana Orbegozoren aurka, eta bigarrenean berriz, Eneritz Arrietak eta Leire Galeanok jokatuko dute Leire Oskozen eta Naro Agirreren aurka, Eneritzek eta Leirek partidak irabazita ere ez dute aurrera egiteko inolako aukerarik, beraz horrek ere lasaiago jokatzeko aukera emango die, eta Leirek eta Naroak finalerdietarako postu bat finkatu nahiko dute, zenbat eta gora gorduan eta hobeto, beraz bihar finalerdietara sailkatuta dauden bikotentzat, biharko partidek finalerdietarako sailkatuta dauden bikotentzat ere badute garrantzia, sailkapenean zein postu izango duten bertatik erabakiko baita, eta biharkotik ez bada etzi behasainen izango den jaialditik erabakiko dira falta diren aritxo guztiak. Besterik ez beraz gaurko Zumarragatik, bihar arratsaldeko 5:30 hasiko da jaialdia
Lekeitioko Santi Brouarden, eta gu 5:25, 5:30 inguruan hasita, han izango gara zintzo bertan gertatzen den guztia zuei kontatzeko prest. Besterik ez gaurko Zumarragatik, plazer baduzue, bihar arratsaldean izango dugu berriz Lekeitiotik, elkarren berri, izan ondo, eta gau ona pasa.